urrengo egunetan izango dugu ikuskizuna aparta gurean eta pilota zade guztientzat ba udako zita nagusienetakoa izango dana zalantzari gabe. Momentuko pilotaririk onenak izango ditugu hemen zaudete Irribarria bera barne dedarik eta esan beharra dago beste gauza bat gehienak gipuzkoarrak eta Donostia Gipuzkoako hiriburu bezala, ba, arro izateko beste motibo bat, gehienak gipuzkoarrak izate hori, ez? Beraz, deia eta ikuskizuna bermatuta dauzkegu, eh? Diodan bezala Donostia hiria pilota txapelketa honekin badet desio bat, eta da, Atano hirugarrena ba, pilotaren katedra da dan hori urrengo egunetan, ba, esaten duten bezala ikuskizuna derra lekuko izan dadila, eta zergaitik ez, eta hori ja da, beste bateak usteten desioa, behin edo, albaldin bada, da finada handi baten leku ere berriro izatea.